Zazpitan eun urtetan herri, guztion eskutin malko eta herri. Arbasoena eta gu denon aberri, izata dila itza denon aldami. Denon esku, ni zu, guzuek eta eurak. Idei ezberdinak bide berri bat. Eraikitzeko zubi bat, galdetu herriari eta betxe egiteko hitza hartu, hitz egin. Apirilean, atzean elurrak, amairuan ahaztu beldurrak. Aierra utzi, ez dugu bizkarrez bizitzenik. Hitza emanez, ez dugu mugarik. Etxarrik emango du lehen pausoa, bihurtzeko eskubide bat denon gogoa. Biharko eguna guztion ardura. Gure eskuekin, gure modura. Asko gaur hemen ospatuko egunaren parte izateagatik. Demokraziaren festa. Herritarrek haien iritzia askatasunez emateko ariketa. Irabazle bakarra herri osoa aterako den egun handi bat. 2014eko apirilaren 13a Etxarrean asko historian mugarri bat izanen dela ziur badu. Gaurko eguna iritzi guztien topaleku bihurtuz eta nola ez, herri honen etorkizuna herritarron esku dagoela aldarrikatuz. Ekitate xume honekin, hautezlekuaren irekiera burutuko dugu eta herritarrak galdeketan parte hartzera gonbidatzen ditu. Gaur hemen, iritzi guztien errespetuaren alde eta benetako demokrazian sakontzeko emanen dugun pauso garrantzitsuagatik, etxarriarrak benetan zorionak denei. Kate bezala, bueno, pozik, eta arrosotitzen naiz gor ba hemen eman diatena herritar bezala ematen diatena aukeraren. Mhm. Gor aukera dut ba ariketa praktiko bat egiteko eta praktiko zerbait dut herritar pues bueno oso modu naturalez orain da urte batzuk ba bueno ba sortu zen talde bat eta ba joan zen, pixka bat atzera begiratuz, ba, bueno, zazpideen urte egiten ziren etxarri sortu zela, sortu zen ere, da hemen goen bat horrik ikien batzarren ondorioz, eko zituzik lako, ba, bueno, ba, hobe zela, beraien defensa eta beraien estibiliak eta inventatzeko ba, bateratzea. Hortik antzerki galdera sortu zen, dinamika bat sortu zen, eta hortik herritar batzuk administratiboki eskatu zituzik bat izan bat abiratu alizatea, izan zuen akorridua. Bukatu egin zidute, noski, ala ere, lekuk bat beraiek hartu dute, gitarra bat hartu dute, eta hori da, herriaren festa da, ikera bat egin digute, oso modu naturalez, da, bueno, ikera izan dugu, batzarretan, eta ikan lekutan, herritarek eta egiteko galderari, pues norberak askartasun osoz, ba, ikera zen dute.
Gracias.